pustuta, bete inda. Inoiz pentsatzen un goi hau eskutan detela, ze esaten nahi zu. Bai, izugarria da. Nik adinekin ja rekonozimentu hau iruditzen zait izugarria izan dela, privilegiatu bat naizela, porque eozinek ez du aukera hau ez, batean zure urtetan holako sari bat izatea ez. Honekin erretiatzeko ere poko miedo izatean bezala. Gioia izugarri gustatu zizaian eta holako personaje bat eitea zaila da, nik ez dakit, Vicente hau eitea zaila da, eta hor buru belarri sartu naiz, eta da sobrare atera indet, eta ez gaizki gaina. Ez gaizki gaina, ez, hoxe izan da. Aldature bai, beste puntu batetik ikusten denikoan mundi hori dana, ez dugu ezagutzen, eta gainaz adinontako persona bat mundu hortan sartuta hoi berria zan, nik enun ezagutzen. Ni Maspalomaziak unitzenen ura ikusi eta erabat harrituta, esan ez baino, zer da hau ez, da jende neadineko jendea zeon. Eta bai, ze pentsatu handia eta pixka bat gehiago jabetu naiz mundillo hortakoa, da pelikula hau eskertzen dut horreatik, eta holako pelikulak egin behar dira, porque bestela pelikula honen bidez ezagutzen da mundu hori, adineko jendea homosexualak izan dela, nola bizidian, nola ze sufritzen duten, eta normalean adinekoak arazoa baldin bada jendentzat, edo pixka bat resientzietan da daun jendea nola dagoen ikusteare, eta gehia izan da, nik uste eta arazoa handiboa dutela. Lehorretako, nik uste pozik egongo diala. Noski egongo Eta agertuko naizela, buru handi honekin, esaten dan bezala.